Kaixo, egunon, bueno, edo gabon. Aupa. Alas Neastorga naiz eta hau ikusgela da. Zehazki ekonomia ulertzeko sortu dugun bideo sorta. Niri diru kontuak, ekonomia eta gauza horiek ez zaizkit gehiegi interesatu sekula. Baina aktorea naiz eta lanean hasi naizenetik gauza asko ikasi behar izan ditut. Horregaitik nago hemen. Zuk nire akats berdinak egin ez ditzasun. Adibidez. Badakizu zer den beza? Nik bez. Bueno, bai. Baina ez pentsa, eh? Ez nuen erabatu ulertzen orain gutxi arte. Bezak balio erantziaren gaineko zerga esan nahi du. Hor daukagu lehenengo pista. Zerga bat da. Eta zer da zerga bat? Ea zer dioen Wikipediak. Zergak, sistema fiskalean zergapekoari egokitzen zaizkion tributu eta kargak dira. Herritarrek derrigorrez... Ba, zergak dira, azken finean, herritarrok zein enpresek erakunde publikoei ordaintzen diegun hori. Gero, ondo bidean, diru horrekin gastu publikoak ordaintzeko. Azpiegiturak, langile publikoak, soldatak, pentsioak, hezkuntza, osasungintza... Bi motatakoak daude ordaintzeko moduaren arabera. Zuzenekoak eta zeharkakoak. Zuzeneko zergak. Zuzenean pertsonei edo enpresei eragiten diguten zergak dira. Guri aplikatzen zaizkigunak etekin bat lortu dugulako edota ondasun bat erabiltzeagatik. Zerga mota horren barruan, ezagunena PFEZ da. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga. Beste batean azalduko dizuet sakonago. Zeharkakoak, aldiz, kontsumoaren araberako zergak dira. Erosi edo kontsumitutako produktu zein zerbitzuen gainean ezartzen dira. Eta salgaien prezioan eragiten du. Bai bentzat azken eroslea bazara. Mota honen adibide garbiena da beza. Hau denok ordaintzen dugu edozer erosten dugunean. Seguru gertatu zaizula inoiz. Jatetxe baten, bat batean, kontua... Espero baino garestiagoa izatea. Askotan horregaitik da. Ikusi dituzun prezioei bezaren zatia falta zitzaielako. Hala ere, ez dakizu zer den. Lasai, ea horrela. IVA edo Impuesto sobre el Valor Añadido Españeras Ego Euskal Herrian. Eta Ipar Euskal Herrian, Tasea su la valer a su ti edo TVA franceses. Barkatu. Ez dut ondo kontrolatzen frantsesa. Baina produktu guztiek ez dute bez berbera. Eta herrialde bakoitzean ezberdina da unekoa. Ego Euskal Herrian bez orokorra 21%koa da. Eta Ipar Euskal Herrian aldiz 20%koa da. Baina bi kasuetan oinarrizko produktuengatik gutxiago ordaintzen da. Eskuragarriagoak izan daitezen. Ego Euskal Herrian adibidez 10% ordaintzen dugu zenbait produktu eta zerbitzuetan. Elikagai gehienek edo jatetxeek adibidez bez hori dute. Eta oinarrizkoenak direnetan 4% ordaintzen dugu. Ogia, esnea eta antzekoak. Edo behar bereziak dituztenentzako ibilgailuak, medikamentuak. Hemen aldarrikapen txiki bat sartu nahi dut. Ego Euskal Herrian adibidez, hilekoarentzat erabiltzen ditugun produktuak ez dira oinarrizkotzat hartzen. Eta 10% ordaintzen dugu. Zer dago oinarrizkoagorik hori baino? Azken argibide bat, baina garrantzitsua dena. Autonomoek edo enpresek lehengaiak edo tresnak erosten ditugunean horri dagokion beza ordaintzen dugu denok bezala. Baina aldi berean beza kobratu ere egiten dugu gure produktu edo zerbitzua saltzen dugunean. Hiru hilabetean behin ordaindu dugunaren eta kobratu dugunaren arteko aldearen kalkulua egiten da. Bezaren likidazioa esaten zaion prozesu horri. Ordaindu duguna baino gehiago kobratu badugu, ogasunari eman behar diogu diferentzia hori. Ba orain, badakizue lehen ezenekiten zerbait. Ondo erreparatu zuen erosketen fakturei eta argi ikusiko duzue non dagoen beza. Zaindu eta zer galdetu baduzue iruzkinetan idatzi. Laster arte!